Kenketa eramanarekin. Nola erabiltzen dugu igogailua? Kenketa bat daukagu. 547 kenkizuna. Ken 284. Kentzailea. Kenketa hau posible izateko kenkizuna izan behar du kentzailea baino handiagoa. Bestela, kenketa ezin daiteke egin. Lehenik unitateak, 7 ken 4, edo 4tik 7ra. Igogailua erabiltzen dugu. Gogoratu, beti goraka egiten duela. 4tik 7ra, 1, 2, 3 urrats edo 3 pauso. Goazen hurrengora. 10ekoetan 4 kentzailea 8. 4 ken 8 ezin daiteke egin. Edo 8tik 4ra ezin dugu egin. Zer egiten dugu? Igogailuan 4ean bukatzen den hurrengo zenbakia. 8tik 4ra ezin dugu jetzi, 8tik 4en bukatzen den hurrengora. Zein da? 14. Kontu hemen. 10 hori gorria. Hori izango da gure eramana edo bururakoa. Beraz, 8tik 14ra egiten dugu eta eramana puntxu batez adierazten dugu kentzailearen hurrengo zenbakian. 8tik 14ra 6. Eta orain, 2 geneukan gehi eramana. 2 gehi bat 3 da. 3tik 5a 2. Kenketaren froga. Kentzailea 284, gehi kendura 273 eman behar digu kenkizuna. Kasu honetan, ongi dago. Beste adibide bat. 617 ken 253. 3tik 7ra. Igogailuan 4 urrats, 4 pauso. 5etik 1a. Ez du joesten. Beraz, 1en bukatzen den hurrengoa 11 da. 5etik 11ra 6. 11 gorria eramana dauka. Beraz, 11 eraman hori hurrengo kentzailearen zenbakian puntxua jartzen dugu. 2 zeuden gehi bat 3. Beraz, 3tik 6ra 3. Kenketaren froga. Kentzailea gehi kendura eman behar digu kenkizuna. 253 gehi 374, 617.